ahotsenea da euskarazko musikariek eta idazleek euren lanak, aurtengo 2010ko lanak, zuzenean aurkezteko plaza bat, gune bat, Durangoko azokaren barruen. Eta abenduaren 5etik 8 biertik eta eguestenera, goizeko 10:30 8:00 eten barik, ordu erdire, egongo direz 76 aurkezpen guztira, hau da. Aurtengo udagoieneko nobedade gehienak hemen aurkeztuko dire zuzenean irakurle eta entzuleantzat. Eta oin arte zelako harreri eduki dau egune honek? Bueno, iaz aurten 3. egingo dugu. Iazkoa izan zen salto oso handi bat. Bisualizazio aldetik be karpa bat ipini gendun eta oso azpiegitura tekniko ona ipini gendun eta orduan sortzaileak eurak be konturatu ziren, orduan ikusi zeurien zer zan eta zen ziren, ostra, hau bai, hau da guk behar duguna, ezta? Orduen eurten esaterako, hilabete lehen hau, ja gitarra bat beterik egon da. Horrek esan gure dau, sortzaileko oso ondo hartu deuriela eta publiko aldetik igez oso posik. Gure asmoa hori da, ez? Giro patxadatzu baten, lasai baten eta zoriontzu eta posik euskarazko musika eta literatura eskainitia.